Eskerrik asko, Mahaiburu Andrea, senatari jaun Andreok, egunon. Mozio honek gure aldeko bozka izango dau, beharrezkoa delako, estatuko gobernuaren eta erkidegoen arteko lankidetza eta koordinazioa migrazio politiketan. Egia esan, lankidetza falta hau argia da eta ministroak berak aitortu dau. Era berean, aldarrikatu nahiko nuke koordinazio eta lankidetza berbera behar dugula baita ere udalekin. Alde batetik, bizikidetza eta kulturartekotasuna herrietan egiten dugulako, eta bestetik, herritarrengandik hurbilen dauden erakunde hauek ere gobernuak direlako, eta gobernu ezberdinen artean adostasunak bilatzea, estrategiak eta plangintzak onartzerakoan ezinbestekoa delako, erantzun eraginkor bat eman nahi baldin badugu behintzat. Gainera, gobernuz kanpoko erakunde eta eragile ezberdinak pertsona migranten eskubideengandik eta gizatasunagatik egiten duten lana kontutan izan beharko genuke. Beraz, ados gauz, lankidetza hau beharrezkoa da, eta aipatu nahiko nuke baita ere, alkate izan nintzen garaian, lehenengo pertsonan bizi izan nuen arazo bat izan zela hau. Komunikazio falta eta koordinazio falta. Estatuko gobernuaren erabakiak hirugarrengoen bitartez jakin genituenean. Eta hau, egunero ikusten dugu solako adibideak. Beraz, oinarrizkoa dela uste dugu koordinazioa, lankidetza eta azken aldian askotan hitz egiten den kogobernantza hori. Baina, kogobernantza hori eta realitatean gertatzen dena, hau da, esandakoak eta egindakoen artean tartea handia dalabe ikusten dugu. Jarrera zentralistak ikusten ditugulako behin eta berriro, eta jarrera hauek ez dira bat ere aproposak erantzun egoki bat emateko edozein gaitan. Horregaitik, Euskal Herria Bilduk argi dauka gai honetan ere subiranotasun gehiago izango bagenu, hau da, estatuko erakunde menpekotasun gutxiago edukiko bagenu, pertsona migranteen beharrizanei eta erronkei erantzun hobea emango genioke, tresna gehiago izango genituzkelako. Eta beraz, zalantzarik gabe, beharrezkoa dugu subiranotasun gehiago. Bitartean, daukaguzan tresna urriekin eta inefizientzia guztiekin lanean jarraituko dugu, giza eskubideak errespetatzen dituen migrazio politiken beharrizana aldarrikatzen. Eta bizitza hobe bat nahi duten pertsonek igarobide seguru eta harrera duin bat izan dezaten. Eskerrik asko eta egunon.